gurean zera da. Naskatuta gaude eta zarre gaude. Naskatuta gaude, etxerako bidean beldurra sentitzen dugulako. Ukitzen gaituztelako, gure zetza errespetatzen ez delako. Pertsona bezala ez gaituztelako tratatzen, bortxatzen gaituztelako, hiltzen gaituztelako. Naskatuta gaude, libre izan nahi dugulako eta ez hausan. Eta ez hori bakarrik, naskatuta gaude, hau guztia gertatu ostean, hau bero eta feminaztile batzuk garela entzunar delako. Nahiko gara, hostia! Aipatutako kasuak ere, Zornotza urrian gertatu dira. Duela hilabete, komunikabidetatik, Zornotzako gazte putero batzuk egindako erasoan barri izan genuen. 25 urteko gazte putero hauek, Bilboko parrandan, prostitutak erabili izanagatik, barrezkoa zetozen. Gainera, trenean zetorren emakume batek aurre egin zienean, berenganako jarrera iraingarria eta mehatxuzkoa izan zen. Eta jaien hasieran, txupinazo egunean, adin txikiko emakume batek erasoa jasan zuen. Kasu honetan, emakumeak alde egitea lortu eta salaketa jarri zuen. Hau pasu! Zornotzako talde feministak gertaera hauek gaitzesten ditu, gertaera hauek salatu ditu. Honekin guztiarekin amaiteko, ezinbesteko jotzen dugu denon implikazioa. Mota honetako erasoi aurre egitea eta salatzea denon erantzukizuna delako. Eta nola egiten den hori? Begira matxirule. Zuri dagokizunez, hau gertatzen denean onero jokatu. Simplea da. Ezetz esaten badizugu, ez ukitu. Ezetz esaten badizugu, ez jarraitu. Ezen delako. Egoeraren aurrean ez zaitezte konpliza esan eta erantzun. Eta guri dagokigunez, guk badakigu beldurra ez dela gure zenean doan zerbait. Beldurra jendarte matxistak eragiten dugu. Eta beraz, ohartarazi nahi dizuegu, beldurra aldez aldatuko dela. Ez gara kikilduko, gero eta gehiago gara, eta antolatuta gaude, Zornotzan antolatuta gaude. Beraz, eratotzaile, erne ibili, aurrean izango gaituzu. Erantzurik ez, erantzurik gabe!